baldintza ia ekialdetzi zenez, irtera ikusiko dugu. Hortxe doaz, hasi dira lanean, lehen kaletik Bizkaia, bigarrenetik Galizia, hirugarrenetik hortxe dira Gipuzkoarrak, eta laugarren kaletik Kantabriarrak. Ikurrin irabazten duenarentzat izango da gaurko honetan egun borobila. Zarauzko Ikurrin irabaziko duelako eta gainera liga ere bai. Beraz errenta handia, Galiziak du 17 segunduko altxorra atzoko egunean lorturikoa. Araudiak dio, puntotan berdinketa izan ezkero. Eta momentuz Gipuzkoa estropadaren buruan da, segundo batera Kantabria, Bizkaia 4 segundora eta Galizia 6. Hor duzue estropada eremua. Gogoratu biluze ziaboga bakarra emakumeentzat 1000 bat eta erdi, gizonezkoen lanaren erdia hain zuzen, eta momentuz lehen kaletik badira horre gora beratxo batzu GPS-ekin, baina hemen dira Galiziarrak, prestatzailea Luis Urra, eta patroilanetan Laura Ermo. Atzo, Brankas oso lanura egin zuten, poparian ere bai, baina... Eta GPS-ekin gora beratxo batzuk baditugu, eta ikusi egin beharko dugu maniobra garaian referentzi garbia. Momentuz, Bizkaia lehen kaletik atzetik da, Galizia eta Zumaia leian, eta tosta pare bat agian badira bai Gipuzkoaren alde. Galizia eta Gipuzkoa parean, orain bai GPS-aren datoak, 7 segundora Kantabria eta Bizkaia. Hementxe dira Gipuzkoarrak, Joseba Urbieta entenatzaile, eta gaur Nagore... Test bat egiteko asmo ere izan dute. Momentuz Gipuzkoa eta Galiziaren artean dago lehia, Gipuzkoak segundu bateko abantaila bai, 9 segundora Bizkaia 10 Kantabria, eta oso polita doa estropada, eta atzo baino askozaz ere orekatuagoa. Eta hemen Kantabriarrak, Jose Luis Cruzes prestatzailea, eta Alvaro Zilloren ordez gaur Sara Vázquez dugu, patroilanetan orain artean aurrekoa izan. Eta hori, brankatik bat tosta, saltoka popan jartzeko aukera izan duen, eta horrela amaitu estropada, gaur 20 urte bai. Hor da beraz, datu historikoa, gure adituak bizipen handiak dituela frogatzen du datu horrek, bai noski. Eta Galizia eta Gipuzkoaren artean lehia beroa, 100 metro besterik ez iristeko, eta labur-laburre Veronika Lagoren hitzak, Galiziako arraunlariaren hitzak, Joanan Legorbururekin hitz egin du gaur Getariako kaia. A las 4:30 de la mañana salimos de Redondela, que es donde vivo yo, a las 11, y llegamos hoy a las 4:30 de la mañana. Dormimos unas horas en el hotel y ahora aquí. Tanta ilusión te hace remar y poder ganar la Liga Euskotren, y sobre todo también la bandera de Zarauz, que el año pasado se escapó. Sí, el año pasado es una espinita que tenemos del año pasado, porque no la pudimos ganar, y aparte es la final de la Liga y no poder disfrutarla pues sería feo, porque oye, es una ilusión. Hor da beraz, eta momentuz abantailatxo bat ere bai. Baina ikusi egin beharko da orain poparia nola moldatzen dire. Lehen kaletik maniobra kaskarra, Bizkaitarrentzat 17 segunduko atzerapenarekin, Kantabria 19 segundora. Eta orain poparian hor dago burruka. Gipuzkoa eta Galiziaren artean, Bizkaitarren maniobra hori ez da oso txukuna izan, Baserri? Ez oso zabala, eta ikusitugu erdiko kaletik Galizia eta Gipuzkoak ere, bai, zabaldu egin da, ez? Zabaldu egin dira, izeak pixka bat itzazo alduntz bultzatzen du, naiz eta bagak bestalde izan, baino aizean eraginez edo ontzi guziak zabaldu egin dira, eta horren ondorioz, hala eta guztiz, Galiziak zertxo bat aurretik ateratzea lortu du, naiz eta orain Gipuzkoarrak ere eusten ari diren, eta oraingoz GPS denbora berdin eman bitalde. Isusko Rodrigo gurekin.
Bizkaiko... Aurrera Juanan, egunon bai. Bai, egunon bai. Bizkaiko ordezkaria, Susko, lanak amaitzen ari dira, bizkana demoraldiak aurrera egin du, eta zer balantza egiten duzu? Zer moduz ibilizarete? Bueno, orokorrean posik gauz, ez? Egia da, hasiera batean agian geunekan esperantza pizka gertuago egoteko, baina, gero denboraldia horrela junala, kompetizioa geure lekuan ipini gaitu, ez? Baina, orokorrean posik. Eta zuen lekua, 3. estropadak joan, eta estropadak etorri hartuko zenukete leku hori Donostiako Sailkatze estropadan ere. Noski baiet, bai, posi gainera. Bai, ametik hilabete batera daukagu Kontxako sailkapena, eta lanean jarraikiko dugu, ia 3. postu hori lortzen dugun bai Kontxako sailkapen horretan. Hori da hurrengo helburua, eta pentsatzen dut beste bat aurrera jarraitzea, ezta? Hor dago martxan, Bizkaiko ontzi bat gutxienik, eta lanean jarraitu behar duzu etorkizunen ere bat ezpada, 2 edo aldena izateko. Bai, argi dago, ez, datorren urteari begira ari gara lanean bai, eta hori esperantza horrekin, ez? Gauzak hobetzeko, eta datorren urtean, 2. postu horretara edo lehenengo postura, auskalo, nordaki, lortzea, ez da. Eskerri asko. Bai. Susko Rodrigoren hitzak, Gipuzkoarrak erne aurretik 4 segunduko abantaila Galiziarren aurretik errenta polita dute ontzi bat, Bizkaia eta Kantabria beste estropada bat egiten 30 segundora, baina erne araudiak dio, ikurrina dela erabaki horra, berdinketa apurtzeko. Gaur Gipuzkoak irabazten badu, puntotan berdindurik izango dira sailkapenean, Galizia eta Gipuzkoa, baina atzoko abantaila erabaki horra izango da Galiziarrentzat. Atzo 17 segundoko altxorra zuten, gaur momentuz Gipuzkoarrek 5 errekuperatu dituzte baserri, baina ez da nahikoa izango bukaerako berdinketa hori apurtzeko. Bai, abiadura horretan, beste 12 atea berko lituzteke Gipuzkoarrak, ez, hori da, ez, atzo eta gaur 2 estropada dira, 24 puntu jokoan, baino ikurrina bakarra, ez, eta horregatik denboraldian zehar 8 estropada dira, baino jokoan 7 ikurrina, eta hori gertatu berko luteke, Gipuzkoarrak irabazteko, beste 12 bat segundo atera berko luteke, eta hori zail izango da Galiziarrak horren jabe direlako ere bai, eta atzo abantaila desentea lortu zutelako, ez. Hor ditugu bi ontziak, Gipuzko aurretik, Galizia 4 segundora, Bizkaia 33, Kantabria 34. Hemen dira bi ontziak. Antzematen da, tentsioa, eta Laura Ermoren hitzak garbia dira. Sufritu egin behar dugu, ikurrina irabazteko. Galiziarrak 35 paladan, eta Gipuzkoarrek 36an, ez, hor, nahiko berdintxu datozte. Nagore Osoro, neskak animatu, ziztu bizian datoz. Oso polita bien arteko burruka. Zumaiako neskak Gipuzkoaren ordezkaritzarekin asteburu honetan Gipuzkoako txapeldun izan zirelako Donostian izandako txapelketa hartan. Hortxe dira, Gipuzkoarentzat 4 segunduko abantaila. Bizkaia orain finkatzen 3. toki horretan, demoraldi osoan zehar izan duten 3. toki horretan, eta Kantabria 50 batera. Ia denboraldi osoko berdintasuna da, sailkapenari begira, ez, gaurko hau izango lizake, Gipuzkoarrak eta Zumaia ontzia horrekin irabaziko lioteken gainekoan Getaria Tolosak beste 2 estropadetan irabaztea lortu dute Galiziarrei, baino Zumaiak ez, eta hau du aukera gaurko estropada hau irabazteko, eta ikurrina ez, 17 segundo alde daukatelako Galiziarrak ez. Oso polita doa leia, azken txampalek ezarrera ikusten dugun, 2 brankak aurrez aurre hor leian izan da. Hortxe ditugu bikaina benetan norgeiagoka, eta aurreti dira Gipuzkoarrak, ontzi bateko abantailarekin. 38 segundora Bizkaitarrak, garbi, aurretik Gipuzkoarrak, baina ikurriñak Galiziarrentzat izango da, eta Euskotren Liga ere bai. Hori bai, gaurko garaipena hor geldituko da Gipuzkoarrentzat. ¿Qué estoy diciendo yo? Orantxe, 11 eta 13. Ikusi nolako posa duten
bigarren tokian hortxe zartu dira gaten bila. Oraintxe amaitu dute bizkaitarrek 41 segunduko atzerapenarekin eta hantxe da azken tokian Kantabria 47